festaren oihartzuna oraindik entzuten denean, antzokiaren kortinak isten diren tenorean, beti izaten da barrura begiratzeko unetxo bat. Zer egin dugun, zer egiten dugun, eta batez ere, zer egingo dugun deliberatzeko. Horretarako, doinu jakin bat izan du azken 20 urte luzeotan, kafe antzokiak. Zer dela eta zenbat gera kantua antzokia izen demako itzea? Bueno, gure kultur elkartearen izena berbera da, ez? Zenbat gara, eta kanta horretatik hartu zen. Hau da, kantari berari lotzen zaio, Teo Etxaburuk eta hainbat lankidek, baina Teo Etxaburuk sortu zuten zenbat gara elkartea, eta horretatik jarri zitzaion izena. Garai hartan, beste hizkuntza borroka, politiko-sozial bat zegoen ondino, indarrean, hor dago ere azemana, hor ibili gara. Ibili gara urte askotan. Onenak emoten. Eta ez gaitu behitza. Nahi dugu, hamendik aurrera, zerotik sortu gure izatea, norrela handik hasita eta gure herria. Beti txaiari kupa, beti handi, beti hango, beti... Danak, ez, gu guazen egitea. Horren zema gara da, zeho zaren ezateko guretzat, amaitu da garai bat, mentalki, eta azten da, hasi zeure burutik, eta guazen bizitzera. Guazen bizitza aldarrikatzea, eta guazen aukerak emotea gure jenteari. Kantu hori, ba, talde pertsona multzo honentzako oso, oso, oso berezia izan da. Eta eutxi zaio, ohitura horri 20 urte hauetan. Eta hortara noa, lehen eklektiko folkloriko esan dudanean, eza? Batek pentsa lezake, kotxo, ba, ez da ba, munduko kanturik modernoena edo munduko kanturik coolena, hori irutzen zait, hori badela kafe antzokian lortu zena. Jendeari ondo iruditzea, ez? Jendeak ulertzea, hori guztia. Entzun, mille bider, kantatu ere bai. Eta askotan entzun dut, baina kanta gutxi. Egingo dugu, hori abestiet mundu guztietaki. Horrega asisten da betita. Hori abestiet da kruzi raia. Da, jendik argiteko galera, da, hori sistemi beti existitu izin da tabernatan, ez? Abesti bat zonen namenen, da, tabernen sarratute da, ez da. Eta, bai, altzok izan, zenba gara, bai, ba, entzun dugu, batzuna. Bat emaino izan, bai. Zenbat gara, lau bat, iru bost zazpi. Zenbat gera, lau bat, iru bost zazpi. Zer egin dugu ezerrez, zer egiten dugu alkarjo. Zer egingo dugu alkaril. Gure asmoak, esperantzak. Herria, askatasuna. Justizia, bakea. Egia, maitasuna. Mitoak, itzutzak. Zenbat gara. Laun bat. Iru, bost, zazpi. Zenbat gara. Lau bat, iru bozazpi. Zer egin dugu, ez ez. Zer egiten dugu, alkardio. Zer egingo dugu, alkarril. Zer egingo dugu, alkarril. Hori ez. Hori ez, hori ez, hori ez, hori ez.